Akotazioarekin hasiko gara orain, eta lehenengo egin behar duguna da kuadrikula aktibatuko dugu, layout aukeratuko dugu horretarako, eta hemen lehenengo agertzen zaiguna show grid klikatu, eta ikusten duzuen bezala kuadrikulak agertzen zaizkigu. Akotazioko parametroak definitzera pasako ginage, horretarako dimension sakatu, eta hemen linear jartzen duen honetara etorri, eta hemen no decimals kreatuko genuke. Honek esan nahi du, zenbaki osoekin egingo dugula lana. Behin hori eginda, berriro dimension aukeratu, eta test jartzen duen lekura joango gineke, eta hemen kota lerroarekiko nola kokatuta dagoen ikusiko genuke. Horizontalean izan daiteke, breaking tartean, over gainean eta under azpian. Guk over aukeratuko dugu. Beste parametroa definitu behar dugu, eta horretarako berriro dimension aukeratu. Eta arrowheads jartzen duen lekuraino joango gineke. Hemen gezia aukeratu behar dugu, eta hemen bigarren hau aukeratzen dugu. Eta azkenengo parametroa, arrow size jartzen duen hau, definitu behar dugu. Hemen ikusten duzuen bezala, 3,2 jartzen duen bi leku hauetan, bi zenbakia jarriko genuke. Eta OK. Eta orduan, orain akotatzeko prest egongo gineke.